geologoa, IHUko irakaslea, Gasteizko legebiltzarreko diputatu ohia, bai, eskerrik asko. Bai, sartuta dago. Orduan, ba, geologiako irakasle eta ikertzailea, ekologista, politikaria, hidrogeologiako katedraduna da, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultatean, geologiako departamentuan, eta Ezker Abertzaleko ba, militante historikoa da. Gainera, ba, hori, hainbat irrati telebistan, saiotan ere, ba, kolaboratzailea, beraz, komunikatzaile gisa ere jardun du. Bere ikerketa lana uraren kudeaketaz eta hidrologiaz egiten du. Ikertu du Euskal Herriko akuiferoen uraren kalitatea, zelako eragina daukaten lurrean burutzen ditugun jarduerek, lurrazpiko uretan, eta nolako ondoriak izango dituen ba, klima aldaketa kurtzikloan. Konkretuki oraintxu argitaratutako lan batzuk, ba, Ereño, Arrobi, Gorri buruzkoak dira, baina badauzka beste batzuk, ba, Monte Perdido Ordesan edo Pakistan buruzkoak, bueno, hainbat tokitakoak. Bai? Eta ba, gaur etorriko zaigu, ba, uraren lurraldea kudeaketatik gobernantzara horri buruz hitz egitera. Eskerrik asko eta zure hitza. Bueno, egunon besterik esan baino lehen, bueno, politikoa deno gara, gertatzen dena da, batzu publikoki esaten dugula non jokatzen garen, ez da, baina deno gara hemen, ez dut uste ni politiko gehiago naizela, hemen zaudeten baino. Beste goza bada, ja, publikoki esatea, ez da, eta asumitzea horre dakarrena. Bueno, Balerenek eta aspaldian eta ikusi barik eta deitu ninduenean, edo kontaktuan paratu, eta zu hau ingo dugu, eta bueno, urarena, eta bueno, nik normalean ura tartean, ez dut inoiz ezetz esaten, eta, bueno, horre labur baten esan, bale, konforme, bidaliko dizut mesu batean izenburua, ez, jakinda, ba, hau ekonomi alarien biltzarra zela, eta ze parrokia, eta izango nuke nik hemen aurrean, toroen titulua izenburua jarri nuen, hor daukazuena, uraren lurraldea kudeaketatik gobernantzara, izan ere nahi nuen bi gauza nahastu, uraren lurraldea, apropos, ura baino uraren lurraldea, gehiago ingurumenari lotuta edo geologiari, biologiari, geofizikari lotuta, baina parrokia, ba, kudeaketa eta gobernantza eta inkluso ekonomia, noiz edo noiz, hitz hori erabili, ez da. Orduan, nire asmoa ez da, ba, honek Igorrek eta esan du, bera, ba, klasean eta ikaslekin dauenean, eta, bueno, gutxi gora bera, gu ikasle bezala hartu gaitu, nik ezaituzte hartuko ikasle modura, ze zuek ezareten nire parrokiakoak. Horregatik nahiago izan dut gauza bat hartu eta sakondu baino, izen honen inguruan, transversalean, zeharrekoan eta hainbat gauza bota, sakondu barik, gozea egiteko eta gerokoa geroko. Ez da, nahiago izan dut apustu hori egin. Bueno, ura hartzen badugu, eztabaida gai edo bentsat izketa gai, ba, lehenengoa zerrezanik ez behartuta gaude uraren zikloa. Ta, nago ni beti esan dut geologo modura ez da, zenbat min egin dion geologiari fosilak eta mineralak, hoien bilduma egiteak ez da. Ta, urari edo ur eremura etorritan ikuste dut uraren zikloaren alako eskema simple batek eta zernolako minea edo ekarri dion urari berari eta hidrologiari, ez? Hau nik uste dut, bueno, zuek hor daukazuen hori, nik uste dut katekesi garaitik eta daukaula, urare ziko, eta beti, ez? Eta, nago ni, abia puntu bezala, eta nik uste dut evidentzia oinarrituta premisan baino, nahiko ur kultur bakoak garela, eta gure gabezietariko bat dela estakigula uraren zikloa zer den. Ez naiz hartzen. Bakarri hor fijatzen bazarete bi motatako zenbakia daude. Batzuk lauki baten barruan daudenak, noa sartzen zenbakietan, baina laukiak hortxe on dira eta eskuina edo kasu ipinita hor agertzen diren numeroen zenbakien unitateak dira kilometro kubo. Hau da, volumena. Eta besteak geziei lotuta dauden zenbakiak
laukirik eta ez dutenak, hoiek daude, unitateak dira, kilometro kubo urte, hau da, mugimendua. Eta horregatik dino kaltearena, ze askotan pentsatzen dugu urzikula dela, ura, emetik aradoa, emetik ona, joan, gora, bera, eta, bai, mugitxu egiten da. Eta hori da, hektometro, bueno, kasunetan, kilometro kubo urte. Eta hori da funtzio garraiatzailea, bideratzailea, ura mugitxu egiten da batetik bestera, bale. Baina bestea, volumen terminotan edo unitatetan dagoena, hori da funtzio erregulatzailea, hori da askotan ahastu egiten dugun funtsezko gauza bat, eta dira ziklo, esaten dugun horretan badirela konpartimentua, konpartimentua. Eta ura mugitu egiten da konpartimentu batetik bestera. Egin dezagun eskala aldaketa bat, oso importantea da eskala, oso oso importantea da eskala. Orduan aurreko irudia izan da, hori katekesi, ozeanoak, gatozela, kasu honetan Zadorra da hemen gertuen daukagune ibaia, eta gatoz ibai arro zehatz batera. Egin dugu eskala aldaketa bat, ibai arroa. Eta galdera da, askotan eta telefonoa, ez dakit zen mediotatik eta Iñaki galdera bat, eta zenbat ura izango dugun 2050 urtean. Eta nik esaten dira, zu, seguro zagoz kasetaritza ikasketak amaitu dituzula, alako galderak egiteko, ez dago hori esaterik, ez dago hori planteatzerik. Eta, zeuk esan duzu, askotan eta ibiltzen naizela medioetan eta batzutan, ez beti batzutan, hidrologo modura, eta galdera hori izaten da, ez da duzu, barkatu. Ni izango banitz Javier Clemente, eta niri egiten badiate galdera, seguro galdera egiten didanak eta ondo dakiela zer den futbola, zelan daukada ni eskerreko belauna, hau eta bestea. Baina gero, ingurumenean aritu gehiago igual, eta orduan badirudi edozeinek egin dezakela edozein galdera, eta hori baitz, 5 segundotan esango didazu ze gertatuko den mende honen erdian. Dehala, joan porsako hartzera, izan gaitezen, serio. Orduan, hemen galdera da, txu, euriak, daukazue goian, denu dakigu, emariak, urremariak, behan, dituzuen edo ikusten dituzuen bi argazki horietan, erreketako ura edo putzu batetik pompatu dezakeguna, emari hori, ur hori, nondi dator? Ba, jakina, simple esan da, euri ura. Euri ura da gero denborarekin eta ez euneko eunean, askoz ere euneko txikeo batean, emari ur bihurtzen dena, bai errekan izan edo akuiferotan eta akuiferotik errekara eta barreta bar. Horrez dago zalantzarik. Zalantza baina zein da, zelan pasatzen da ura euritik emari, bera, hau da, euri ura den hori, zelan pasatzen da gero parte batean, emari ur izatera. Eta orduan, esan behar da, parkatu, eta jende asko ez da konturatzen honetaz, euria egiten duenean, ez du bakarri errekaren gainean egiten. Ara non, egiten du lurralde baten gainean. Eta orduan, lurralde horretan gertatzen diren prozesuen gatik eta euri ur izan den jausiden parte bat, helduko denean, bide batetik edo bestetik, askotan denbora luzea pasatuta, eta beste parte bat berriro doa atmosferara. Inor gutxi gogoratzen duen evapotranspirazio prozesuaz. Baina euria egiten du lurraldearen gainean. Orduan, uraz hitz egitea da, uraren lurraldeaz hitz egitea. Uraren, horregatik hor jarri du, uraren lurraldea da, ibai arroaren garrantzia azpimarratu behar da. Eta ia, kudeak eta hitza, aipatu ez badut ere, banoa, bidea prestatzen dugu, haber, ur kudeaketa edo ur plangintza hidrologikoa zer da? Ibaien plangintza? Ibaien kudeaketa? Edo euri urak hartzen duen lurralde osoarena? Naizta errekatik eta oso urrun egon. Zer da kudeatu behar dena? Zer nolako gobernantza egon behar da kudeaketa horren atzean? Orduan, uraren bideak dira ezagutu beharrekoak. Orduan, eskala aldatuta edo beste modu batean izan da, hau da, ekaian orain dela pasain urtean edo atara genuen artikulu bat, eta hor dago ondo idatzi, ondo esan edo, luze behintzat idatzi eta gure burutazioa honetaz, baina bueno, hor daukazu, ibai arro baten eskema, jarri zuen nahi duzuen izena,
Urola, Artibai edo Zadorra. Orduan, euria egiten du horren gainean, eta ibaia, eta uraz hitz egiten dugunean, ni askotan ikasle izaten die. Guazen erreka baten inguruko alako muino batera, edo mendilepo batera, eta esaten baduzu, ikasleo, ura non, jendea, abitu hor dago erreka, eta badago igual ingenieroren bat, abitu zubia, han, ez barkatu, baten batek agian esango du, bitu, hor dagoen belargune hori, hor dagoen zelai hori, hor dagoen aristi hori, edo pinudia, edo kalbitadia, berde hori ura da, baina kontzeptu hori ez daukagu, parroki honetan nik esango nuen nio, lau bost galderako esamen harin bat egingo bagenu ere, seguro, alako zerbait atarako genukela, gure ur kultura falta, beste batzu ekonomia kultura falta daukagun bezala, hori da gure tragedia, eta hemen gauden guztiok eskolatua gara, gehiago edo gutxiago. Orduan, karo, ordu asko zu amaika prozesu, ez ezagunak direnak, baina horiek baldientzatzen dute kasetarien galdera. Ze gertatuko da, ez da gizert. Orduan, hor ur berdea, ur urdina, nire lankidea den, han ezabaleta, askotan hitz egin du honetaz, ur berdea, ur urdina, urdina da, ibili dabilen ura, beti ura esan dugun hori, berdea zein da, lehen esan dudana, hor emetik eta, bueno, emetik ez da, bueno, hor arbolo atzuk, hor badago, ez da giden belarra edo soropilu edo, hor hori da ur berdea. Eta hori ez dago integratuta gure ur kontzeptuan, gure ur politikatan edo gure ur kudeak eta sistematan. Orduan, importantea da horrezaten dena, aldatu behar da ikuspegia, uraz ari garela, utxi behar dugu bazterrean, ubide, ibai, nahi baduzue, ibai ubide ikuspegia tartu behar dugu, ibai arro ikuspegia, hau da, lurralde ikuspegia. Eskal aldatuta eta bagato zolako erreka baten ondoko mendiegal batera, amaika prozesu daude hor, enoa sartzen. Baina berriro kasetariaren galderara bueltatuta. Zaten zo, zenbat urri izango dugu 2050-ko otsailean, dio, parkatu. Ari zara ur kantitateaz, ari zara ur kalitateaz, hori da bean eta eskuinean koloretan dozkazuen horiek, gauza bada uraren kantitatea, beste gauza bada uraren kalitatea, eta beste gauza bada uraren eskuragarritasuna espazioan eta denboran. Gure arazo importantena momentu honetan, ez da batez besteko emariak, urtean zehar batez bestekoak. Baizik eta uda eta euskeraz gero eta hobeto datorre hori, udazken esaten dugun hori, ze uda gero eta gehiago dauka urak, azken hori, gure urria da urtean, urteko amabi hilabeteak hartuta, urria da gure hilabeteri gorrien alde horretatik, uraren eskasia edo uraren arazoak eta, baina igual Iberdrolak edo kontrolatzen dituela hemengo sistemak, Zadorrako urtegiak eta igual esan, problemarik ez, ni lan egiten dut urteko bataz besteko emariekin. Dio bai, baina ni herri txiki batean bizi naizela eta urbegi batetik hartzen dugu laura, gure arazoa, gure kezka ez da urteko bataz bestekoa, baizik eta udaren azkenean ze emari egongo denar. Horregetik, ez da bakarrik kantitatea eta kalitatea, baizik eta eskuragarritasun hori espazioan eta denboran. Eta hori, karo, 5 segundotan ezin da galderari erantzuna eman. Orduan, karo, hemen badira bi mutur, ur politika kudeak eta gobernantza existitu ere ez da egiten momentuz, kudeak eta ulertzeko modu bi, bean daukazue, eskerrekoan, ur hornitzailen ikuspegia, gure ohiko partzuergoena. Zer da ur zikloa eurentzat, againan ziklo integrala esaten dute, parkatu, ziklo integrala ez da zuena, oso importanti izan da ere, zuena da iriko ur zikloa, hau da, azpiegituren zare bat, ondo kudeatu behar dena, hasieratik azkeneraino, baina ikuspegi hori da azpiegitura zarearen ikuspegia. Beraz, dimensio bakarrekoa, mapa batean dena dira tutuak eta plantak, potabilizazio plantak, arastegia, eta bestea. Eta horren aurrean daukagun benetan ur ziklo integrala beharko lukena izan. Eta da, arroa, kasu honetan da tropikoa, zor manglarrak eta ikusten dira, baina, bueno, pentsatu dela
Urdaibai, nahi badozu, ezta? Eta orduan zu, barkatu, ur ziklo integrala kudeatzeak esan nahi du, azpiegiturak, evidentemente, ondo kudeatu behar direla, baina lurraldea ere, da hiru dimensiotako ikuspegi bat. Gaur egunean ez dago gurean konsorzio hori partzuergorik, bere kudeakete barruan hartzen duenik erreka bat, edo bestea baldin eta erreka horiek ez badira amaitzen, euren sisteman. Hau da, erreka horretako ura ez badugu geure azpiegitura sarera ekartzen, beraz, ez badago azkenean lotuta gure sistemarekin, horretaz ez da inongo partzuergoak eta ardura hartzen. Zango, ez hor ura jentzia. Gurea da, gure sistema hau da. Ze hemen dauzkagu, gure urtegia, gure hau, eta bestia eta, jo, bale, oso ondo, hori dana ondo kudeatu behar da, zarrezan eikez. Eta gobernatu ere, gobernantza ez dago oraindik horretan. Baina ez esan hori denik uraren ziklo integrala. Usten baduzu pila bat lurralde aparte, hain zuzen ere, ez duzulako horren eta ondo dago, baina ez da dana hartu behar, ez da. Baina, bueno, eta hemen daukazue, eta ja ekonomia hitza bentsat aipatzea, ja kudeak eta kontzeptu bat sartuta. Karo, kudeak eta, nik horripini dizuet gaztelera solan apuntatu nuelako, garai batean eta Pedro Arrojo, Espainiako Nueva Fundazio, Nueva Kultura del Aguako persona oso erreferentziala, eta igual batzuek eta izena ezbentsat ezagutzen duzu, ez da Pedro Arrojo berak esaten zuen, edo esaten zaitzen du esaten, gestion, un termino revestido de divinidad, efecto exorcizador, ez da gitori erderaz ondo dagoen, baina, bueno, holan esaten, inerzia semantika, ez da, yo soy gestor, hostia, gestor, ez da. Eta orduan, karo, gestio hitza, kudeak eta hitza erabiltzen dugu astean edo egunean, ez dakit, esageratu bari, 3 milioi bider, eta horren kontua da, zun, kudeak eta hitz egiten badugu, argitu dezagun lehenago, zer den kudeak eta guretzat, berdin demokraziaz edo sozialismoaz edo iraunkortasunaz, zertaz ari gara, eta zekatu, bestela, hitzak erabiltzen ditugu, baina oso ikuspegi, eta orduan, ni espaldian non edo non irakurri nuen eta grabatuta geratu zitzaidan alako definizio bat kudeak eta gestioa zer den, baliabidei aplikatuta, kasu honetan ur baliabidei edo baliagai, hobeto baliabide baino kasu honetan baliagaiei lotuta, ez da. Zer da kudeak eta izaera arautzailea duten erabakien multzoa. Izaera arautzailea duten erabakien multzua. Helburua zein da, baliagaien erabileran, eraginez, erabilera hori baldintzatzea. Nizatu zu importantea da, kudeak eta da, errekursoen kudeak eta da, errekursoien erabilera baldintzatzea. Ez barra libre, baldintzatzea, mugatzea, esango lukela Igorrez, mugatu behar dira gauzak, mugatu behar dira, ez dira mugagabekoak, ez da? Orduan, karo, segretatzen da gure gaurko kudeak eta ohikoan, ez da? Eta erdian daukazue ikuspegi lerroko edo lineal hori. Ura hartu egiten da, ura erabili egiten da, ura erabiliera diferentetan, baina gehiago edo gutxiago kalitatez okertu egiten dugu, beraz, arazi egin behar da, eta izuri, hori da. Eta euren ziklo, iriko ziklo ustez integral horretan, oso azpigitura horiek, eta oso mante, oso garestia da, eta ura, eta prezde, barkatu. Ekonomia zirkularra nonai erabiltzen dela, behintzat, itzetan. Noiz aplikatuko da, zen munduan, hainbat lekutan, aspaldiko partez eta, aplikatu egiten da ekonomia zirkularra, zirkularra ere hitza ez da nik uste ez dela egokia, gehiago da kiribila edo, baina bueno, nahi sartzen horretan, ez? Baina esan nahi dut, zergeitik hor, ni hor galdera ikurra jarri dudan lekuan, zergeitik arasitako ura, hau da, arastegitik ataratzen duen ura, zergeitik ezin da berrera labili hainbat eta hainbat kontutan. Hori hemen, azkeneko datuak eta Euskal Herrian edo bentsat, alde honetan dozkagunak eta oso euneko gutxi, igual batera ere ez da erabiltzen, ez da heltzen, barkatu, erabiletako uraren euneko batera ere ez da erabiltzen, zeak ero berriro nolabait beste erabilera baterako erabiltzen dena, nolabaiteko zirkulartazun horren barruan, ez da, baina
horretik importantea da horbean jarri dudan hori. Uraren kalitatea aldakorra da segun eta erabilera zein den. Nire esaten badiate, urrau ona da, ona alda, kasetariaren galdera. Segun zertarako, igual nik edateko igual ez da ona, baina igual nire tomatetan botatzeko bai, edo txakurrak edo behiak eta edateko bai. Orduan, zelan ur erabilera bakoitza propio daukan kalitate zer konkretu bat, horrek baimendu egiten du eta lagundu ba, uraren zirkulartasun hori, ez da? Eta gero hemen zer daukagu? Gerora begira eta Igorrek eta esandako bideo hortatik eta geroa ziurgabetasunez beteta daukagu, ez geroa, orainaldia ere. Horren gauza bat uraren kasuan ere aplikatzekoa da ziurgabetasunaren garaian ezin geroari eutzi iraganean eusten genion moduan, aldaketak behar dira. Aldaketa behar dira, lurralde ulertzeko moduan, ura ulertzeko moduan. Eta klima aldaketa dela eta asko baldintzatzen du klima aldaketa ura, baina ez bakarri prezipitazioa. Arazo gehiago ari da sortzen gaur egunean uraren gestioan, uraren zerean, mundu hortan, temperaturak prezipitazioa baino. Pasaden urtean udan eta hainbat lekutan, lehen urdei bai izan du, zehor batez ere igarri zen gehiago, nahiko lehorte esoikoa izan genuen inguru hortan, baina esena inbeste izan euri gutxi egin zuelako, batez ere izan zen temperatura handiak izan zirelako. Eta temperatura handiak direnean, nora doa ura? Ez doa hartunera, ura doa pinuetara, ora ura doa eukaliptuetara, edo aristira, edo aritzara, edo pagora, edo dagoen, landaretza ateratzen da irabazle. Eta hori ere kontuan hartu behar du. Geraora begira ez da bakarrik klima aldaketak ekarriko duen eragin hori, baizik eta lurraren erabilerak ekarriko duena. Eta kliman ez bezala lurraren erabilera geu gara, geure erabakiak dira, lurraren erabilera modu batekoa edo bestekoa zertzen dutenak, ez? Lehen Pedro Arrojo esaten du horregatik erdera zuzenean daukazu hor, desde el necesario enfoque holístico, el agua como bien común, la economía de los bienes comunes, parroquia hau izan da, la economía de los bienes comunes, hor sartu behar da ura, su gestión, urarena, no puede ser exclusivamente una gestión técnica, no todo lo que técnica o económicamente es posible es permisible. Posiblea den guztia ez da onargarria, baina onargarria zer den jakiteko jakin behar dugu zeintzu diren mugak eta zein den guretzat onargarri eta zerrez. Teknika da horren menpeko, eta ez alderantziz. La gestión del agua necesita una auténtica moral medioambiental, tal. Por tanto, Pedro Arrojo esan da, habrá que reconstruir conceptualmente la economía. Talen Oskarrek esan du, ekonomia etxea gobernatzeko artea, baina etxea hipotekatuta daukagula, eta etxe berria behar dugula, bai, etxe berria behar dugula, uraren ikuspegitik ere, izan ere, ordeko zue, grafik horretan, gaur gauden egoeran, orainaldian, ba, arrisku handia daukagu, mehatzua ere, ba, ziurgabetasuna, hor dago, ez dakigula, eta, baina kontua da, lehenengo mundua, omen bagara ere, aurrerantzean arriskuak haunditu egingo dira. Bueno, azken bola dantan, astero, ari dira haunditzen arriskuak. Baina arriskuak eta mehatzuak haunditzen joango dira, ziurgabetasun haundiagoak izango ditugulako geroan, oraingoan baino. Eta orduan diozu, baina ez daukagu politikarik, eta dino alderdiena, dio politika seriorik, soziopolitikarik ez daukagu ziurgabetasunak kudeatzeko. Eta hor, beko partean daukazue diferentzia. Zer den kudeaketa eta zer zen gobernantza. Kudeaketa da neurriak hartu behar dira, neurriak aplikatu, neurriak gauzatu, bale? Baina gobernantza horren gainetik dago. Gobernantza da estrategikoki denboraren perspektibaz eta ze ur politika edo ze ur soziopolitika egin behar den non horren barruan kudeaketa egin behar den neurriena. Eta beraz, uraren gobernantzak gizarte ekonomia eta lurralde eredu berri bat eskatzen du. Horretik, etxe berria, bai, emetik ere. Eta, bueno, ja, amaitzeko honekin,
iraunkortasuna, lehen esan dut, iraunkortasuna, nik ez dut inoiz ezagutu, hainbat kongresu, parlamentu, legebiltzar eta demontretan ibili naiz, bat ere ez dut ezagutu iraunkortasunaren kontra dauenik. Eta dinosu, orduan, eske modu diferentean ulertzen dugu iraunkortasuna, orduan, iraunkortasuna zer den, askotan esaten da eskuineko zera, ekonomia, gizartea eta ingurumena, dana, eta, dio, parkatu, hiru zirkulo batera ez. Ekonomia, nik orain dela ez asko ikasi nuen, ekonomia gizarte, zera, zientzia soziala dela. Eta ematen du teknologikoa dela, edo ingenierila, baina zientzia soziala dela. Orduan, ekonomia gizartearen barruan dago, eta biak ingurumenaren barruan. Ez dira hiru zirkulo berdinak, badago hor logika batean, zer bat. Eta orduan, nazio batuen erakundeko idazkari orokorra zenak, orain dela urte asko bota zuen, iraunkortasuna mundu osoan, planetako mundu guztietan lortzeko, bost zutabe zirela funtsezko. Leku guztietan, txoko guztietan lortzekoak. Energia, osasuna, ura, nekazaritza eta biodibertsitate. Inglesez, GWEAP, sartzen bazaete interneten, daukazuen mundu bat hor. Euskal Herrian, ez euskeraz, ez erderaz, ez du hori landu ere. Bost horiek. GWEAP, osondo geratzen da inglesez, euskeraz, ni horri bili naiz, izan daiteke bueno, edo izan daiteke huebon, zuek aukeratu. Energia, osasuna, ura, dela nirea, nekazaritza eta biodibertsitatea. Eta hori, erabili, hori, elkarri lotu behar dugu, batez ere badago gauza bat eta ja hemen ere iker dagoela, eta bada gauza bat eta pena ematen ditu Euskal Herrien oraindik ez garela horretan abiatu ere, agian gaindegiak eta hartu lezake horren zera, baina badago ere lokarri importante bat gero eta informatuagoa munduan, da zela lotu ura, energia eta nekazaritza. Ura, energia eta nekazaritza. Euren artean badirlako joan etorriak. Orduan, nik uste dut hor, badaukagula erronka handi bat. Ura, elikagaiak eta energia. Eta hori lotu behar dugu lurralde zehatzetan. Eta horretarako nik uste funtsezkoa dugula Euskal Herrian eskualdeak. Nahiz eta zoritzarrez juridikoki ez daukaten gaur-gaurkoz zerik ez da. Bueno, ni hemen izin dugu nahiz ezagutzen dugu. Bale, ba hor hau txiko dut. Agerokoa geroko.